Unok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri berriz ere World of Warships honetara, eta hemen ikusten duzu hegazkin itsasontzia gaur frogatuko dugula zuzenean, beraz hemen gertatu daiteke izan daiteke partida oso desastre eta abar inoiz ez dudelako jokatu, baina hasi aurretik iriko ditugu kontenedoreak. Zertu batzen zaigun lehenengo honetan berezia dena. Vale, 1500 esperientzia elite komandanteari, 100 diru esperientzia gehiago eta 50.000 diru gehiago. Urrengoak zer egartzen dugun. Bueno, ikatza esperientzia gehiagoen orain nator. Me cago en Dios, por qué siempre tengo que llamar a estas horas. Joder. Bai. Eroski, sácame ir. Puedes intentarlo. De oposiciones, es que me estoy llegando los muertos de Cristo. Vale. Esperientzia librako 100 gehiago eta 500 puntu esperientzia librean. A ver. Vale, honetan. Non lauren ikat, esperientzia libra gehiago eta 50.000 diru. Diru baino ez da txarto. A ver. Laugarrena. Bueno. Behintzat bizkanaka hasi gara bilatzen, horrekin itsasontziak ere erosi behar ditugulako, eta erosen dudana deskontuarekin ere nahiko garestia. Zein dator, berezia dator, bat urdina dena, ez. Ikatze gehiago, badago bat ekitaldi berezia dena, kolores berdina duela, baina ez dakit noiz atera daitekeen hori. Baina beno, ikatz gehiago noski, egin genuen ikatz asko izateko gauzatza. Vale, hemen ikatz gehiago, esperientzia libre gehiago. Ikatzan zetuatu egin nintzen batez ere itsasontzi hori alik eta lastarno lortu alizateko. Superkontenedore bat, 25, esperientzia libre 600 gehiago. Superkontenedore bat, itsasontzi bat agian? Ez. 25 edituak 140 gehiago. Vale, beste superkontenedore bat. Ikatzez aparte gauza honik ez. Espentsa komendanteri 108 gehiago, 15. Nintzat kantitate handitan izaten ari gara. Hemen zazpi egun premium. Ez dago txarto. A ver. Vale, señal gehiago.
Hau da berezia, Resenovaren. Euneko. Zeitzasun txik ez edo tokatu. Hala. Armerian... Hau zer da? Ez dauk agudo bloirik, baina hemen... Berroita marmira diru gehiago... Eta beharko dugu ikatz gehiago... Vale, joango gara Josorekin, ea zer moduz moldatzen garen... Hemen, eta urrengoan gehiago, agur... Ikatzarena eta 7 egun premionez aparte, tokatez egun bestea nahiko kaka izan da. Bueno, tier lauko izan da... Gertu daiteke boten kontare jokatzea. Gauza da, hegazkin itxasontziak laugarren tierretik igarotzen dela 6garrenera. Dago tior 5 eta 6ko hegazkin itxasontzirik. Bai. Zorionez botak daude, beraz gizaki askorik ere ez dago. Bueno. Ikusiko dugu gure maila. Wow. Bueno, hegazki polita gero dira. Bueno, lehen da biziko aldia da,
対応完了しました。自動航行に切り替えます。No, eso es ser tu dugu. Es asko, baina beno. Horengoz ez dugunez partidarik irasi behar. Txane dut, orain da helburua dira esperientzia normala irabaztea. Goazen horrantza. Bueno, erazten badugu ez da guregatik izango. Ikusi zaitugu. Wow.
Bintxaro gaudatua, torpedo batek itxasontzi bat eman diola. Bai. Oso. Joango gara berriro. Hegazkin itxasontziak dira oso taktikoak. Esango nuke taktikoenak direla. Hori da, bilatu behar da leku bat segurua izkutatzeko eta hortik aurrera eratxoak jo itxasontzei ematen saiatu eta horrelakoak. Vale, hemen gizakien konta, hemen ikusiko daia benetako gauzak ez boten kontra, hemen ja gure abilezia benetan martxan jartzeko gongo da. Horratzera bai. Eso va a ser orto, no. Ja, va.
向に切り替えます。我が軍が優勢になりました。Äsken itse asiassa Jage's Dironakin saan
れました。Ah, vale, beste. Hegazkintza zontzi bat dagoela. Ja. Vale que es digo, la mango, ya no. Era. Amen. Wow. Bueno. Bai, irtengo gara. Orain natorri zaren.
A ver, zeo zer ikasi dezake dala honek. Zer da? Vale. Ba, joango gara este partida jokatzera. Narritz ere gizakiekin. Bueno. Oh, xapaburu. Agian euskaldun esan daiteke. Hora, hiri bat. Agian xapaburu ez du irakurri eta ez du euskalduna. Agian horrela hobeto ikusten da. Bueno, agian submarinoak zailagoak dira hegazkinak baino. Ja, bueno.
Wasemank. Tier bat. Zango nuke tier laukoa dela eta hirugarren partida dela, txome. Bueno, dakizu egiteak nola funtzionatzen duten. Naiz helduko. Kaka. Bueno. Bueno. Ez dut gehiago eztabaidarik egingo. Movido ese toladera. A ver. Turu.
joan gaitezke horrantza.え、手動航行に切り替えます。戦闘終了まで残り5分です。behintzat bi eman diegu.ははは。Bueno, ez dago txarto. Wahoo. Wahoo. Vale, a ver. Ai, noski. Ikatza. Eta noski irekiko dugula. Hori ez. Hemen.
Bueno, gero berdia 40.000 puntu zigarren nibera heltzeko. Vale. Beraz, luze izango da hori. Baina behintzat... Bueno, hau betu dezakegu. Bai. Eta orain joango gara beste itxasontzi batzuk ere praktikan ematera, operazioetara. Kontenak 6. Ea lehenengoa. Bueno, esperientzia gehiago. Beste bat eta jarrituko dugu partidatzeekin. Bueno. New Mexicorekin zu ere esperientzia barko duzulako, gure helburua joa delako, eta horretarako falta zaigu urrengo itsasontzia desblokeatzea eta erostea. Gero itxasontziarrekin 1.000 puntu lortzea eta aiagoa dagoen aurreko itxasontzia lortzea tira sortzikoa, baina, bueno, bizkanaga eta presari gabe. Vale. Tenen esperientzia eta dirua lortzera naski. We're on autopilot. Hala, base mank. Can you put a price on luck? こちらは基地司令官だ。まもなく輸送機体と攻撃機体が到着する。攻撃機体は輸送機による避難を支援することになっている。Partidan agertu diren pertsona mota horiek. Badirudi hemen edozein itxasontzi inoiz jokatu ez duzuna, badirudi jakin behar duzuen erabiltzen den euneko unean, etxo. Ez nago zurekin bat ere adoz. Venga ya, ongi azteko jarri da horreko aurrean, oso ondo. Joder, gara aurrera. Horrantza. Nahi dudan itxasontzia lortzeko behar ditugu 170.000 ikatz zati edo. Eta hendik nahiko urrutik gaude, baina beno. Pazientziarekin. Eta berroatik helduko gara beranduena. Gainorein ez gara heltzen. Joe. Eskerrak boten kontra den, baina ere galtzeko aukerak ere berdinak dira. Batek emate bandio, posik. Ai, vale.
Just another cruiser. Just another cruiser. Omaha Tango. Autopilot off. Ai. Beste batek tirugatzea. Nik ez dut horrelakorik egingo. Epa. If you see me coming, run as fast as you can. Irtetzea hortik. Bestela uste dut ez geniola minik egiten. Ez diogu eman. Bajongo gara apur bat bere bila, esa abiadura handienean. Ai, bajongo gara horra. We're on autopilot. Orain itxarotera. Horreipan zeantzearekin heltzea lekura hor, erasoko dutelako. Eta zidelako ja itxasontziak esegazkinak ja gure lur ere mura etortzen. Eta pensatu gara kontraratzerako. Hor daude azkeneak.
Orain eustera, 9 minutu eta erdi. Edo gutxiago. Edo 15 segundu gutxiago. Gauza da, denbora duela hori jartzeko orain. 9 minutu eta erdi. Eta hemen apur bat bombarderoiek geldi arazteko. Autopilot off. Bueno. Neplana pikutara madarikatua. Bueno, vale. Orain presta gaitezen gerrarako. We're on autopilot. Zibitzen pasen parabelum. Edo horrelako zerbait. Pakea nahi baduzu prestatu gerrarako. Parabam. Nego dela gian kruzeroak ere igo beharko ditugu bizkanaka. Naiz eta helburu zehatzak Simakaz eta jogo izan, aprobetxatu dezakegu. Henrys. Gogorragoa da Yamato agertu daiteke mapa hori. Orduan, bora daukazu hasieratik eta hemen egin behar duzen bai gauza eta gerazten da denbora zenbatzen. Baina ere naiz eta parti hauek boten kontra izan galtzeko aukerak eba daude. Yeah. Bueno. Oh. Gertuago dago. Ez punteria oso txarra da. Daukat azken aldi honetan. Asusat gelditu zara. Batzutan jokoaren mekanikak ez ditu oso ondo ulertzen.
Orain... Looking for trouble? Now you found it. If you see me coming, run as fast as you can. Bueno, partida guztiak ez dira berdinak. Raptor... heltzen gara? Ez. Bueno, hango sentatu gaitez hemen dauden itsasontzietan. Eta gero, gerokoak. Found it. No escaping pain. Looking for trouble? Now you found it. The end is near. It's crystal clear. Come dance with me. Looking for trouble? Now you found it. Ba, baliteke. Our ship is burning. Bueno, zuen nahi eman duzu, Cleveland zua izango duzu. Nigatik arazorik ez. Zuk behartu nauzu. Problem solved. And now the story takes a twist. Our ship is burning. Bai, badakit zutan dagoela, Ez dira zu edukatu behar. For trouble? Now you found it. We say retribution. A ver. A ver! Spotter airborne. Urt nazazu, Bueno, berdin da. Frutak edo agano zen. Agano. Oso geratu nahi du. Bazen aganoarekin ere. Horrela mantentzen lanak askoz ere merkagoak dira. Guazemank. Ea zer moduz moldatzen garen. Gainera daudenez misioak soilik dela esperientzia normala lortzea lanak aurratzen ditugu.
Torretas aparte. Momentus allá. 目標に攻撃を集中せよ。戦闘機起動中。敵戦艦発見。Hacen... 主砲塔損傷。全艦優先攻撃目標を指定する。右舷に魚雷確認。Man gör om. Ora si è muerta Matera. Berriz ere. Ah, vale, jogatik kanpo ere heldu daitekeela.
確認。戦艦目標に攻撃を集中せよ。Venga ya, si no enseñas tú. 我が軍が優勢になりました。戦闘機発艦。No, parte normalak dira. Bere zau partea normal moduan, funtsatu beharko luke guretzat.戦艦援護射撃を求む。戦闘機飛遁中。Behar, ja. Zeratu daitezkea harrapatzen. Zer daitezke hemen izkina batean eskutatu. Nola. Of course. Venga. Entzasontzi dugu bat. Hemen ikusi duzu,
torpedoekin itxasontzi bat sontzitu dugula. Vale. A ber, misioak. Zenbat bete ditugu? Un puntu basikoa. Orduan orain operazioak atuko dugu Akatsuki eta joangora berekin borrokara. Agian bestearekin ez dugu irasiko, agian bai, ez dakit, baina behintzat lortu dugu torpedoekin. Zenba itxasontzia tondoratzea. Bueno, baina hor ba, nekien ja saldutan nengoela, baina hain urbidetik kale egin izan banu, a ber, amaike ikusteko jaio gara, baina bueno. Engaro gauzatxo horrengatik borrokan hasiko. Ai, arrepe. Vale. Hasemang. Hemen esperentzen nahi dugu. Eta dirua lortu irabazitako ratio hori guri bost. No, guri baino niri bost. Nerotik hartu behar dira txaiak. No, vale. Hor falta dira kruzero batzuk. Ba, berdin zaigu. Alean daude.
no ez gara heltzen. Repenatzi. Horti beste kruzero bat dago, beraz jarraitu ezagun aurrera. Ez badirudi ez gara helduko. Gero, base ere babestu behar dugu. Kanpalekoa edo dena delakoa. Gatos.
替えます。輸送機体が到着した。避難を開始する。工場が完了し、輸送機体がロマン基地から離脱するまで飛行場を防衛せよ。攻撃機体を支援せよ。Ahora hago. 戦闘海域内に敵空母を一隻発見した。奴を撃沈せよ。Eso me lo das en tu vera. Oh, what? Bueno, espero no mañana ya hago. Sea FK sea FK un dogocho. Es que ahora mugitzen nahi zen, 手動航行に切り替えます。警戒せよ。敵の通信を傍受した。我々の修理基地を妨害すべく敵の駆逐艦隊が出撃した模様。奴らに修理基地を占領されてはならない。Es FK es. Es el benetan.
Ez. Heldu bai, eman ez. Gauz ezberdin. Sontxe dut. Ui. Nazarentek apur bat sorte izan dudala, Es bueno, F cacho. 戦闘終了まで残り5分です。煙幕展開完了。Epa. No es el duco, ¿está? No es el duco. Hija. Caca. Vale, a ver. Vale, vamos andando. Bueno, niveles sigo da. Dirua. Vale, orduan. Berreun.
Bale, goazen bat ailara. Irabazi edo galdu edo dena delakoa gertatzen dela ere. Nahiago nuke boten kontra praktika gehiago hartzeko, baina ezinezkoa denez, batzutan ezinezkoa da. Bueno, vale, botak daude, ez asko, baina zer baina gutxiago bai. A ver. Erditik ez joan. Ah, bueno, vale, bot bat da. Nala ere, mendik erditik sartzea da apur bat. Kamikatzea izatea zen dut hor. Sartzen ze erdian, bortatzen zute torpedo batzuk, ikusten duzu berandu eta pikutara zoaz. Vale. Egin ez dugula lortuko, bueno, seatuko gara, vale, ez. Esango nuke hauetarako bedela lehen da bizi izatea tier laukoak boten kontra eta behin hartzen duzunen gutxo bera nola funtzionatzen duten erabiltzea ja gizakien kontra. Claro, tier lau sortetik tier bost 6 eta batzutan gutxiago. Hala gure itxasontzia, bueno, gazkina ze politak. Baina dela partida eskar bat, ez da ranked bat horakian ranked bat izango balit, argi daukat egazkin itxasontzea dekin ez nukela jokatuko. Orain nato. Dime. A ver.
目標座標に到達。手動航行に切り替えます。A ver. A ver. Mamá. A ver. A ver, mugitu gara apur bat. 自動航行に切り替えます。A ver. Gaur bazaude, esatuko nahi zure gana joaten. Justo deitzen daute zuzeneko baten erdian. Ai. Hiru itsasontzi falta dira eta bat ez dakigu non dagoen. Oso ondo.
Ja, badakit ikusi nahuela. Eta gian ez ditu dela emango, baina beno. Oso ondo. Hemen. A ver. Ea partea lehen bukatzen dudan. Uste dut neki argo dagoela noren bila joango garen. Venga. Bueno, ba, irabazi dugu, ea zenbat esperientzia ematen digun honek. Hengo dugu honen guztiaren kaptura. Bueno, ez dago txarto. Ba, beno lagunok, hau izan da dena, espero guztuko zen zaizuela, eta horrengoan gehiago, agur!